Bueno, arratsaldeon, Aitor Blanco nauzue eta Aiziren izenean ongi etorri zuzentzailearen nazioarteko egunean elkarteak antolatu den elkarrizketa edo solasaldi honetara. Bueno, lehenik eta behin esan nahiko nuke zuzentzaileen nazioarteko eguna urriaren 27 izateaz dela kasualitatea. Izan ere, Argentinako Literae Fundazioak egun hau aukeratu zuen 1988an egun hau ospatzeko, egun horretan jaio baitzen Erasmo Rotterdamgoa filologo, humanista, teologo eta beste hainbat gauza. Eta beti jo izan da historiako zuzentzailerik importantenetako bat. Orduan, bueno, egun hau ospatzearen helburua pixkat zuzentzaileei ikusgaitasuna ematea da, eta horregatik antolatu du baiziek hemen daukagun solasalditxo hau. Gurekin ditugu Amaia Laseras eta Fernando Rey. Amaia Iruñan jaio zen baina Lesakan bizi da, eta Euskal Filologian eta Soziologian lizentziatu zen, eta 2001 garren urteaz geroztik itzultzaile eta zuzentzaile autonomo aritu zen hainbat erakunde, enpresa eta instituziorentzat. Eta geroxeago ja autonomo lana alde batera utzi eta ordutik irakaskuntzan dihardu. Eta Fernando berriz medikuntza eta kirurgia ikasitakoa da, eta hasieran euskara irakasle aritu bazen ere, bueno, bere hasi zen administrazioan lanean, 88an? 88an. Pasaden 1000 urtekoan. Bai, eta ordutik hona, Nafarroako gobernuan hainbat urtez, eta azken aldian nirekin batera, Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Eta bueno, hori, zuzentzailearen lanari buruz pixkate mintzatzeko ekarri zaituztegu, eta hasteko beste gabe galdetu nahi nizuen zuentzat zer den zuzentzailea, edo zein den bere lana eta zergatik behar duten testuek zuzentzaile bat. Geroziko gara nabarduretan, baina, bueno, ideia orokor bat hartzeko. Bueno, nik segurazki esan behar ditugunak oso gauza jakinak dira denentzat, hau da, Fernandoren egiak, ez? Gehienak, esan du, oso gauza logikoak eta, bueno, esplikazio hondirik behar ez dutenak, baina nik, bueno, hiru gauzatxo esan dituzke, gero zu moztu neri, mesedez. Bueno, lehenbizi zuzentzaile bat zer den? Bueno, zuzentzaile bat ez da apuntatzen duen, esaten duen, hau gaizki dago, horrela esan behar da. Ez, zuzentzaileak gehien bat gara nik uste testuen hobetzaileak. Hau da, testua hobetzen lagundu nahi duten persona batzuk. Igual, esperientzia pixka bat badutenak edo testu gintzan edo zerean, eta orduan, eta bueno, ezagutzen dituztenak hizkuntzaren trikimailuak eta erabakiak eta gomendioak eta estilo liburuak, eta orduan saiatzen garenak testuak hobetzen betire errespetatuz egilea. Eta gero, bueno, beste galderatxo bat egin duzu, eta ea nork behar duen, zergatik behar den, nik uste zuzenketa, batzuk, bueno, igual gaurrotatzen gaituzte, ze gu gara igual behatza sartzen dugunok zaurietan, baina jende guztiak behar du zuzentzaile bat. Nik behar du zuzentzailea, eta zuk, eta besteak, eta idazliko berenak ere behar du zuzentzailea, eta denok behar du, beti behar da, nik uste, duintasunez, atera nahi dugun zerbait, plazaratzeko beste begi batzuk behar dira beti. Erdaun ez da, ez dela lotxatzeko kontua, zuzendu behar didate, zuzendu behar dut, logikoa da. Beste begi batzuk hobek ikusten dute, eta ikusteko ze tekleatze akatz dauden, hortarako ere behar da. Eta gero beste gauza askotarako orduan, denok behar dugu, eta oso gauza normala da. Asumitu beharko litzakena, inokolako lotxarik gabe, sartzen ez badugu hemen egoaren edo kontu arraroren bat, ematen du, niri, bueno, denok behar dugu. Nik
ni oso despistatua naiz, eta zuzentzailerik gabe desastrea izanen nintzateke. Hoxa. Bai, uste dutena erran duzula, baina, bueno, horrela, eska bertzeitz batzukin errateko, hobetzailearena, hori da lehenbiziko goza etorri zaidana burura, eta bertzea da, pixkat, zuk errandakoaren hilo beretik, pixkat, kanpotik begiratzen duena, ez? Itzuli duena, azkenean bere aurra da, itzuli duena. Eta orduan, ezin du distantziarik hartu, ez? Zutani gurasoa gara, badakigu ezin dugula distantziarik hartu gure seme-alabekin. Batzutan gure itzulpelanakin berdin orduan kanpotik etortzen da bat, kanpotik ikusten duena, objektiboago edo, eta orduan aizago, ez? Ikusten du. Eta gainera, zerotik, itzultzaileak, hartu du liburua, jatorrizkoa irakurri du, bueno, guk ere jatorrizkoa dugu, baina behar bada igual hasiko gara itzulpenarekin, eta orduan, hemen bada zerbait ere ez duna funtzionatzen. Eta, ez, irakurlea gara, igual. Lehenbiziko gauza, irakurlea gara, eta gero irakurlea garen enean, nola irakurriko genuke gustorago hau, niri bueltatxo bat emanez, eta hori, ez naiz ari arauei buruz, ari naiz bertze, eta gero, bueno, posolako gauzak ikusten ditugu, katxak edo arauak betetzen ez badira, baina batez zen ikuste hori, irakurlea gara eta gustorago irakurtzeko zer eginen genuke, aixilten dugu. Horrela. Eta lan hori egiteko, pentsatzen dut metodologia bati jarraitzen diozuela, ez dakit norberak berea duen, aldez aurretik ezarritako pixkat gida batzuk dauden, edo esperientzarekin ikasi zuazten. Nik esan nuke, lehenbizi, zuzenketa maila o zuzenketa diferenteak daude. Eta lehenbizi, jakin behar du, norentzatari garen, zer eskatzen zaigun. Orduan, diferentea da, bada jendea esaten duena, eta diferentea da izatea erakundearen dokumentu bat, edo testu literario bat, lagun batek eskatuta, edo ez dakit, baina nik uste, orduan, horrek pixka bat aldatzen du, ez? Orduan nik uste, jakin behar dugu zer nahi duen, ez? Zuzenketa eskatzen duenak zer nahi duen, bada jendea esaten duen, aizu, niri bakarrik izan dadila zuzena gramatikalki, eta ez ukitu hitzik ere, nire estiloa da, bale? Nahi duzuna, ez? Beste batzutan tokatzea da zuzentzea eta nola baitera betetzea estilo liburu bat. Estilo liburu idatzia edo pentsatua. Esan nahi dut, hemen, Nafarroko Aldizkari Ofizialean, gutxi gora bera arau hauek betetzen ditugu. Hau zuzena da, hau ere zuzena da, baina hemen erabakia dago beti erabiliko dugula Nafarroko Foru Komunitatea eta ez erkidegoa, ez? Haizu. Hau zuzendu behar da. Diferentea da, literatura baldin bada kontua, beste gauza batzuk eskatzen dizkizute, baten bati igual esaten dizu. Haizu, zure ustez hobekia dirazi behar den guztia markatu. Ez dakit, orduan nik uste diferenteak direla. Eta orduan, zer eskatzen den, horren arabera igual mitologia diferenteak daude. Nik badut bat nerea, eta nire bauzu gero kontatuko dut, baina ez dakit. Nik ere nerea dut. Baina egia da, igual gutxitan tokatu zaidala, igual kanpotik ezarritako irizpide horiek, nozbait ere bai Nafarroko gobernuko dokumentoak tokatu zaizkit, eta hor bai, hau zukerran duzun bezala, baina bertzela normalean nik nuen azkeneko hitza edo, kaso gehienetan, orduan nik nire metodologia nuen, eta niri funtzionatzen ziana eta lanarrezten ziana. Alde batetik, zuzenketaren bi bildo desberdin landu dituzue, zuek, esango nuke. Zu aritu zara batez ere administrazioan eta, hau da, zure lanaren soldataren barreneko parte bat zuzenketa lana, eta gero zure kabuz literatur lanen zuzenketa, eta zu autonomo gisara, ez? Nota guzietakoa, Karo. Erran bat eta segurazki hori ere... Baina, ogibide duzuna, hau da, monetizatu behar duzun zuzenketa bat. Orduan, uste dut, pentsatzen dute hor ere aldeak izango direla, zuk egin izan dituzun zuzenketen eta zuk egin dituzun artean. Nolako lanak egin izan dituzue? Adibidez, niri askotan tokatu zaidan bada lankiden artekoa. Lankiden artekoa, ni izan naizen lantokietan ez baitago zuzentzaile figura duen norbait. Beste toki batzutan existitzen dira, ni daki dela Gasteizen edo Gasteizko taldeak badu batzuk zuzentzaileak. Eta orduan,
ez dakit, nolabaiteko agintea dute. Nire lantokietan denok izan gara itzultzaile eta denok izan gara zuzentzaile. Eta orduan beti, gomendio egiten diozu, besteari, aizu, jakintzazu euskaltzaindiak hau erabaki duela. Aizu, edo hau gaizki dago, edo beitu. Jarri duzu, eraso duzu eta jakintzazu eraso beti da norri nork. Ez dakit, esaten dizkizu besteari gauzak. Baina nola ere lankiden arteko dinamikaren barrenean izan dira zuzenketa horiek, ez? Eta denok izan gara zuzentzaile eta zuzenduak. Eta nik uste privilegioa dela, ze zuzenketari esker asko ikasten dugu. Zuzendu didatenean asko ikasi dut, eta tokatu edanean zuzentzea, klaro, asko konsultatu behar izan dut, eta asko ikasi dut. Baina hori da bat, ez, zuzenketa... Talde lan moduko bat igual, ez? Bai, talde lan moduko zerbait. Eta beste esperientzia bat da nik uste zuzenketa literarioa, ez? Eta orduan, baina hori beste esperientzia bat da. Eta gero igual hitze egin du pixka bat nahi baduzue, baina zure igual oso diferentea izan da, ez? Bai, niri hori, edozein gauza tokatu zait marketing, baina edozein motatako marketing, ezakite, esne baten hori, eroskiren azkeneko eskaintza, EH ere bile naiz urte pila batez, eta hor arlo guztitako liburuak, aurkezpenak, apunteak, novelak, ipuinak, haunitza, ibili naiz irakaskuntza testuki urte pila batez. Eta hor bai adibidez, zera argitaletxe bakoitzak bai badu bere estilo liburutxoa, eta hor ezakitze argitaletxek eskatzen du urtea puntuarekin idatzi behar zuela, baina honek ez, edo nik zer dakit. Osea, 2000, ez dakit, orduan hor bai izaten da, irizpide batzuk, ez? Baina, ez dakit, oso eta polita horregatik, lehenago aritu gara komentatzen nahi zuzen ere, horrek, arnasa baten dizula, imaginatu pasatu dituzula 15 egun, nik gehien gorroto ditudan testuekin, zuzenbide testuekin, eta batean etortzen zaizu, igual zait, publizidadea, osea, beste zerbait. Igual da, edo matematika, ez? Behar bada handik 10 egunera nazkatu egonen naiz, baino nik uste polita dela hori, aldatu joatea, eta horrek pixkoat, zerotik hastea bezala da. Eta gero ere polita, zerotik hastea bezala, ze aldiro itzultzaile desberdin batelan hartzen duzu, orduan, zer dugun, ez? Hasieran ilusio horrekin, gero hori da, oso luzea baldin bada, azkenean gorroto duzu ezagutzen, eskerrak, ez gauza, tortura guztiak burura etortzen zaizkizu, zer egin zenioken, baina hasten aldiro, nik beti ilusioarekin hartzen ditut lanak. Ea zer dugun hemen. Eta, gero hauniz gustatzen zait irakurtzea, orduan, irakurtzen bizitzea plazerra da. Zer gertatzen da, gauza batzuk astunak direla, baina bertza gauza batzuk oso politak. Eta pila bat ikasi dut, horregatik irabazten dut beti trivialean. Badakit denetik, gutxi, baina denetik. Ez egin irriegia da. Da, nik esan barren gauza bat, nik uste, nire ustez, zuzentzaileen lanean, badira gauza batzuk oso importanteak nik uste, eta igual landu behar direnak. Claro, diferentea da zurea, igual bakarrik tokatu zaizu, eta enkarguz, nolabait ere, soldatapean, niri asko tokatu zait, edo lankiden arteko kolaborazioa, edo generalean lagunek eskatuta zuzenketa literarioa, ez? Eta orduan diferentea da, eta orduan niri iruditzen zait, zuzentzaileak ahal baldin badu, eta ez badago presiopean eta igual zuibilizaren bezala, iruditzen zait zuzentzaileak izan behar duela ausarta eta aportatu eta gauzak esan. Bestela, zuzentzaile automatiko batek esan behar duen esateko, iaia ez da deus behar. Esateko tekleatzea akatsak ditu, Wordek ere markatzen ditu horrela, ez? Eta esateko, ez dakit, lau gauzatxo esateko, ez dakit, iruditzen zait, aportatu egin behar dugula. Eta orduan saiatu behar dugula, testua hobetzen, ulargarriago egiten, irakurleari gauzak errazten, eta orduan, haizu, nik ustut hobe dela horrela, edo hobe dela emaiozu buelta, edo haizu, nik hau ez dut ulertu, edo ez dakit nola konpondu, baina esaldi hau beste modu batean egin behar da. Orduan nik uste sartu beharra dagoela hortan, eta fraseologian, eta orduan nik uste hori importantea dela. Eta orduan nik uste dut, itzuladiak izan behar duela, ausarta eta ekarpenak egin. Beti, iruditzen zait, gauzak esan, batez ere bestea ondoan baldin badu, lankide izan, edo beste itzultzaile bat izan, o idazle izan, modu didaktikoan.
iruditzen zait, igual zure lantokian, zure moduan ezin zenuen egin, baina nik uste modu, zuzenketak izan behar duela didaktikoa. Bestela, iruditzen zait, arriskuak daudela. Dokumentatu eta esan, haizu hau, honengatik da, eta nahi bauzu, antxe dago. Ez? Eta, iruditzen zait, zuzenketan graduazioa oso importantea dela. Batez ere, ezin ditugu gauza guztiak maila berean jarri. Bestela, mamuak zabaltzen dira. Esan nahi dut, nik jartzen baldin badut, garai batean, uste dut orain Euskaltzaindiak onartzen duela guzti horiek. Uste dut orain hori ere onartua dagoela, ez? Lehenago esaten duten, horiek guztiak, ez? Esan behar dugu, eta hori da zabaldu den modua, ez? Horiek guztiak eta ez guzti horiek. Uste dut orain onartua dagoela. Bai, uste dut, baina esan nahi dut, berdin markatzen badugu, horregatik nik koloreak erabiltzen ditut. Normalean koloreak erabiltzen ditut, 3 kolore. Adibidez, hau da, nola baitere, jende guztiak onartuko lukeena teklatzea bat delako, edo orgatibo bat falta delako, edo sobran dagolako, edo ez gramatikala delako, edo ez dakiz zer, haizu, bale. Orduan, gero markatzen dut, igual beste batzuk, aski gauza zabalduak, eta nik uste estilo liburutan gomentatzen direnak, ematen du, nahiko biztan da hau egokiagoa dela. Eta gero beste gauza batzuk markatzen ditu lapitzez, 1000 sugerentzia, testua betzeko. Nire ustez, 3 horiek dira importantenak. Lehenbiziko koloreak nire ustez lortzen du testuak nolaiteko duintasuna izatea. Ez izatea, bota beharko litzaken gauza bat. Baina testua betzeko, azkeneko horiek, nik uste. Haizu, hau, eta igual horrela, igual hobeki lortuko litzake hau, edo kendu hau, edo falta de referentea, ez dakit, Nik uste, nire ustez hori importantea da. Eta gero nik uste, jarrera oso importantea da. Gaina, personen arteko komunikazioa da, eta orduan nik uste dut gauzak aportatu inber direla, baina apaltasunez, eta orduan, eta zuzentzen didaten zerbait ere, onartu gauzak, onartu normal, haizu, inork ez dakidena, eta oso ongi, ni egiten didatenean zuzenketaren bat, normalien gehiena onartzen dut, zergatik ez. Eta tokatu zaite, lantokian, horintzen naiz, orain dela urte asko, haizu, hau, Euskaltzaindiak ez, hau nire dokumentua da, eta nahi duan bezala egiten du. Nafarroko gobernuan, ez literaturan. Haizu, ez dago inungo iztegitan, berdin zait, nire dokumentua da. Bale, tio. Haizu, nahi duzun bezala, eta zoriontsu sentitzen bazara, hori. Nik uste, eta... Nire esperientzia oso desberdina da, normalean nik ez dut izan itzultzailearekin harreman handirik. Kaso batzutan bai, behar bada argitaletxeetako liburu horietan egiten nintzenean, igual itzultzaileak berak sartzen zituen, gero maketatu behar zituztelako liburuak eta gure kontrolatzen zuten hori, eta horiek behar bada bai, eta batzuk idazten ziaten, eskerrak emateko, edo kontra egiteko, edo azalpenak eskatzeko, baina gehienetan, agentzia gehienetan aritu nahi zenean, agentzia desintetan eginez, nire bersioa da azken bersioa. Itzultzaileak ez du, igual ez du ikusiko du ikusten badu, normalean ez du, orduan, ez dakit, zenbate gorrotatzen hauten hor bat, edo... Eta agentzia handi horietan, haunitzetan ere zakiten inor nahi zen. Osea, alako itzultzaileak, 350 itzultzaileak egin du hau, eta 5. zuzentzaileak egin du. Ez dago horrelako harremanik, orduan. Oso polita iruditzen zaizu gerratzen duzuna, baina desberdina eta nire kasuan batzutan da, hori, hau argitaratuko da. Batzutan zama handia, ez? Malgutasun horrekin, ze da, errazagoa erabakiak hartzea? Errazagoa da, baina ardura handia duzu zen. Fernando Gideon bezala, zu gero itzultzaileari bueltatzen badiozu, eta berak erabaki behar baldin badu, bai doez, berak erabaki du. Baina zuri zerbait pasatu bazaizu, proposatu duzuna horrek igual du, hobetu, igual okertu du. Onbertik gelditzen zaizu, baina, hola da lanbidea, eta ez baduz hori onartzen ezin duzu horretan lan egin. Baina, ez dakit, oitzen zara ez, hori da zure lana, eta ez dut izan hola zera keja handirik, nozbait ere bai hori da. Egoren bat ikusten duzu mindua, baina gutxitan,
Eta ez, haunitzetan izan dena da, naiz eta berez, igual ez da harremanik izan behar, itzultzaile horrek, edo batzutan, unibertsitateko testu liburuak zirenean, ez ziren itzulpenak. Euskaraz sortutako testuak ziren eta hobetu behar ziren. Eta orduan, jende horrek bai interesa handi izaten zuen, zuzenketa horietan eta eskatzen zizuten, zergatikan. Izan ere, orain jazakit nola dago, baino, ni zuzentzen hasi nintzen Euskal Herriko Unibertsitateko Euskara Zerbitzuan, eta han martxan jarri zen programa bat, eta hor aritu nintzen urte batzuetan oso polita zen, guk testuak zuzentzen genituen, baina hori irakaslekin biltzen ginen, eta hori da, didaktikoa zen erabat, guk nahi genuena zen, edo Euskara Zerbitzuak nahi zuena zen, irakasleiek trebatu eta euren kalitatea hobetu orduan. Behar bada, segituko zuten zuzentzaile baten beharra izaten, baina euren kalitateare, hobetzen, eta hori aitz polita zen, eta horretzen ez bilera horietan ze interesakin etortzen ziren, eta, egia da, nahita aurkezten zirela programa horretara, orduan ja interes batekin hurbiltzen ziren, liburu, bazen diru laguntza bat, euskaraz publikatu alizateko, baino, normalean hori da, euskararekiko atxikimendua zuten irakasleak ziren, eta polita zen, guain jaztakite martxan dagoen hori. Bai, hori desberdina izan da, baina agentzietarako, ni zu, pantalla, ja, bai hori, oso esperientzia diferenteak dira. Nik uste bestela oso gauza ona eta polita da zuzenketan, nik uste. Zuzentziaren lana eta sortzen den tratu hori, eta nire esperientzia, adibidez, nik ikasi dituan gauza asko badakit noiz esan zizkidaten eta nork, eta noiz zuzendu zidan lankide batek hau, ezen, ostras, eta hori gorde. Asko ikasi dut lankidei esker, zuzendu dizkidaten gauzei esker, ezta? Tardu nik uste hobe dela, polita dela, tratu hori, eta ez, haizu, batek pasatzen dizu testu bat, aldatzen dizu, eta horrela, ez, komentatu, ikasi, haizu, eta arduan, informazio fluxu handia sortzen da, eta denok ikasten dugu elkarren gandik. Itzultzaile horiek ere hobetuko zuten, segurazki beren... Bai, eta gainera, jendeak hola, komentatu ezkero, eta ikusten zuenketa didaktika inezkero, gomendio bat besterik ez dena, ez du bestea hartuko akaztzat, ze bestela, zuk bati, zuzentzen bati zu goza bat, zuzendu diate gaizki egonen zen. Ez, igual ez egon gaizki. Orduan, horregatik ikusten, proposatzea ahal baldin bada, eta tratua sortzen bada, elkartu didaktikoa izan, mailakatu eta azaldu zergatik aldatu diozu. Baina hori zaila da. Lantoki batean egin daiteke, girona baldin badago eta jendeak modu naturalean onartzen baldin badu bestearen zuzenketa, eta nik uste hori zoragarria dela. Eta literaturan ere, aukera baldin badago, nik uste zoragarria dela, eta jendeak asko eskertzen duela. Nik izan dudan esperientzia oso polita izan da, eta gehiagotan ere esan dut, eta esan nahi dut. Eta nirentzat oso esperientzia bake emailea eta esperantza emailea da. Jende hoberena da apalena. Osea, igual ez dakit literaturan edo bizitzan ere, arlo guztietan. Baina hoberenak, apalenak, batzutan esan da, ez hau nik uste, igual bai, joe, haizu, eta hau, bai. Eta gehiena onartu, bai, gainera, joe, ni ezin naiz beti erotu gauza horiek ikusten, eta bai. Orduan, edo askatasuna handia eman, edo behintzat proposatutako gehienak onartu. Eta gero igual beste baten bat, esperientzia txar gutxi izan ditut, baina bat oso txarra, eta ez dut ditzen esan behar. Hau, streaming bidez grabatzen ari da. Eta bat, ostean nun, oso txarra, eta esan zidan besteak. Aizu, zu hemen ez zaude hortarako, eta zu markatu eta kitxo. Eta gainera ikusten dut, gainera esan zidan, ikusten dut nolako trauma izan zenituen haurtzaroan. Eta arduan, egin zidan psikoanalisi bat debalde, eskertzen diot, eta arduan esan zidan, barkatu, haizu, nik esanen dizuet mendik aurrera, hau hola da, eta egin nahi duzuna, eta kitxo. Baina generalean, zoragarria izan da tratua. Eta adibidez, nire lagun, eta hemengo beste batzuen lagun, den Xabier Olarrarekin zoragarri. Azkenean,
nik berari testua pasatu, aizu zuzendu, eta berak niri pasatu, aizu, eta aldatu nahi duzuna, eta ez konsultatu niri, Ja, osea, pues oso ongi, bueno, konfiantza eta ikasi elkarren gandik, eta zoragarria. Bueno, behar bada txikitako traumek ekarri gaituzte Bai. behar bada bai, behar bada presnago hori onartzeko. Nik uste dut, eta, bueno, pixko bat, zera hau prestatu genuenean, gai batzuk eta pentsatu genituen, eta nik uste dut, niri tokatu zaidan lan egiteko modu horretan, eta hori gero eta maizago gertatu da, azkeneko urtetan despersonalizazio hori, pixko bat lotua dagoela gaur egungo merkatuarekin. Osea, gure lanbideare alde batetik ona da, ez da gelditu, ez dakit, modernidadera salto egin du, baino kapitalismoa aizkorarekin sartu da eben ere, eta orduan, bueno, pues hori da, despersonalizazioa, makina gara, zenbakia gara, gero eta gehiago ez dakizu tokatu zaizuen, plataformatan lan egiten da, osea, ez dago email trukaketa bat ere, zure inglesez dela, supplier, euskaraz nola erren genuke, kontratatzen zaituen horrekin, lehenago niri, ez dakit, agentzia batean, maia, zer moduz, ongi zaude, ongi zazte burua, bueno, badugu hau nahi duzu, orain ailegatzen zaizu mezu automatiko bat, job is assigned, inglesez dena, bide batez, nahiz eta dena euskaraz eta dena ezan eroskintzat, eta bueno, ez badago lako gauza potolorik, igual atzi zaizula esaldi bat zuzentzea edo itzultzea, aseptikoa da. Eta orduan, nik uste dut hori, alde batetik, bueno, modernitatea llegatu da, ongi da, baina nik uste dut hori, onatera llegatu dela kapitalismoak eta kapitalismo basatiena, ez? Eta gero ere gertatu da gauza bat, oso kuriosoa, globalizazioarea llegatu da Euskal Herrira, orduan. Nazioarteko enpresa horiek, ez dakit, saiatzen ari dire, adibidez, lehiak eta Nafarroko gobernuko, lehiak eta edo Eusko Jaurlaritza, dirua mugitzen duten handi horiek, horietan ere proiektu horietan sartzen dire. Eta modu kapitalista horietan, lehenago hemengo bertako enpresa horiek, betiko gertutasun horrekin, eginen dugu, nik urte honitzetan lan egin dut agentzia batekin, eta ez naiz inoiz aritu, baina beti gonbidatzen ninduten trimestre bukaran bazkari batera. Ez nintzen inoiz joaten, urruti zen etxetik, baina eurek sortu nahi zuten enpresa hauekin, hori alik eta azkeneko zentimora ere borrokatzen zizuten. Nik uste pila bat prekarizatu dela gure lana, zuzentzaileena naiz itzultzaileena. Nik uste dut zuzentzaileen kasuan oraindik badugula artean botere pixko bat, gero egia da enpresa horiek dituzte kalitate proba eta oso importanteak, eta orduan behar dute testuna eman. Orduan, ez dutzen dute itzultzailea, zin duzu imaginatu noraino, tarifak, barregarriak. Atzo haritu nintzen pentsatzen, ni itzultzen hasi nintzenean, Amaiakin, dela urte pelio bat, webgune horiek horitzen zara Amaia? Orduan, gaur, azkeneko urtetan ez nahiz horren bezaritu, baina hori da, orain dela 15 bat urte, hasi ginenean egiten pixka gure kabuz gauza batzuk, eta orain 25 gutxiago eskaintzen ari ziren enpresak tarifa, 15 urte gero 25, 30 ere kaso batzuetan. Orduan, itzultzaileak ikaragarri estutzen dute, eta zuzentzailea, niri beti zuzentzailetan aukera orduaren prezioan hilartzeko, eta nire esku dago. Zer gertatzen zen, eurek kalkulatzen zuten zenbat ordu behar nituen. Eta hori nik alde zaintzintik, gutxi beti, baldin badire ez dakiz ematitz, nik badut testu onxamar batek behar ditu horren bertze ordu. Ez, gu kalkulatu dugu 16 ordu, eta ez 20. Eta 16 orduko eginen dizu, baina ez da ongi geldituko. Orduan hor, eta gero, azkenean 20 orduak sartu behar dituzu. Pentsara, lana ongi egin nahi duzu, ni bentsatzen naiz lasai gelditzen, lana ongi egin gabe, eta 16 hori, batzutan aizu 18, 18 ordainduko dizkizu. Orduan, estutzen nahi dire, eta hori dire, hori enpresa handiak, ni aritu naiz enpresa batean, egoitza zuena Nueva Yorken. Eta bazun proiektu handi bat, automobilgintzako proiektu handi bat, milioika hitza. Eta orduan, horietan sartzen dire, eta kapitalismo basatia. Eta orduan, itzultzaile hasi berriak hartzen dituzte, norko hartzen ditu olako tarifak, orduan normalen kalitatea nahiko txarra zen,
eta hori zuzentzeko bateratzeko, bueno, osea, nik uste norabide alde hortatik txarra. Hemen betiko agentzietan, bueno, pues nik segitzen dut somatzen hurbiltasun bera, baina gero eta gehiago ikusten ditut horrelako enpresa putorre horiek, eta oso triste iruditzen zait. Bai. Tarifak aipatu dituzu, Bai. gai komplexua izaten da, ezta? Osea, itzulpengintzan edo gure kontura ibili garenok, claro, hori zaila izaten da tarifak ezartzea, nahiko itzulpen lanetan nahiko kuantitatiboa izan daiteke, baina zuzenketan hor denbora esartzea tartean. Bai, nik horregatik orduka nahiago dut, hori da garbiena, oso ongi baldin badago, merkeago, eta gaizki baldin badago, garestiago. Eta hor ez dago gezurrik, ez? Eta horregatik, bai, baina beti ez dizute onartzen. Enpresa batzuk, ezartzen dizute hitzko tarifa bat, eta, normalean hori erran bezala, ez enpresa guztiak, batzuk oraindik segitzen dute behar bezala ordaintzen, eta epeak ematen, gero ere epeen kontua, Jobertza gauzat aldatu zena ikaragarrik azkeneko 4-5 urtetan epeen kontua. Gaurko nahi dut 4 eta 35-erako. Eta ni hori, nire, beti Euskal Herriko agentzietan ibili naizenean, eurek ere ederki dakite ze plazo behar din, eta beti arrazoizko plazoak ez bazen, baitere gauza berezi bat, eta favore bezala eskatu, baino hori eta horren sartzen zaizu mezu bat plataforma batean, ezin duzu negoziatu, eta ez dakize ordutan zehazki entregatu behar duzu, oso ezagit itxusi, eta kriston presioa, eta hori, kapitalismoa, markatu berriz erdupikatzea, baina, bai, eta hori haunitz edatu da bentsat, mugitu nahi zen arloan, bai. Zer enbatzen markatu? Ez, hori, bai, ez, tarifena horitzen naiz lehenago, nik uste iziera garai batean jendeak deitzen zula, ez? Galdetzeko, aizuta zenbatean da, galdetzen zuten folioko zenbat kobratu behar zen, itzulpen lanetan gero, debekatu zioten izieri tarifa bat ematea, o aholkatzea, ezta, eta arduan gero etzun eman. Baina horitzen naiz, hortan zaila baldin bada kalkulatzea, eta asko prekarizatu da, ikaragarri nik uste, baina jakina, zuzenketan, ez dago modurik, zuk esaten duzun hori, izan daiteke modu bat, uzten badizute erabakitzen, ez da, zenbat ordu, baina bestela folioko nola, oso diferenteak baitira lanak. Lan bat izan daiteke irakurriketa goxo bat, eta aportazio batzuk egitea, eta beste bat, eta zuk ere sufritu duzu alakoren bat, ez? Zuzenketa lanen bat hartu, eta esan, jaro, ez nik hobetu nahi baldin badut, berregin behar dut. Eta zuzentzaileak, ez du berregin behar testua, ez? Edo noizbait ere jarri behar dio muga bat bere buruari, edo esan du, baina, bestearen estiloa respetatu behar dut, eta oso gaizki baldin badago, ze berregin behar diotena, orduan, hor nik uste dudak sartzen direla. Eta gero prezioa kalkulatzerakoan, sekulako lanak, ez? Zaila da. Eta alde horretatik, iruditzen zaizue zuzentzailearen lana norabide berri bat hartzen ari dela itzultzaile automatikoekin eta posteizioarekin. Ezakit zuri autonomo izan zinenan tokatu zitzaizun? Gutxi batzuk bai. Eta, agitzaila da. Itxuraz ongi... Guztiz despersonalizatu, ez da? Bai, eta itxuraz ongi dagoen testu bat, gero irakurtzen hasten zara, batzutan ez du zentzurik, eta gero denbora guztian, lagun batentzat hori zuk, lagun batek eskatu zidan, meditazio bat, berak sartu zuen zera horretan, eta zuzentzeko. Terribla, gai oso, komplexua da, meditazioarena, eta hori da, denbora guztian jatorrizkoarekin, eta ezin parekatu, eta sekulako lana, sekulakoa. Eta itxusia da, ez da testu bat hobetzea da, hau, egitan hemen zer erran behar zuen. Eta, bertze estilo bada. Eta niri hori ez zait gustatzen. Ez da, lehenagoran dudan bezala, niri irakurtzea gustatzen zait, eta orduan irakurri ala, hobekuntzak egin, itzultzaile automatikoekin egiten den lana, ez da irakurtzea. Deszifratu, testura, ez da oso nekagarria egiten zait, eta ez dut gustuko. Nik uste hori, iruditzen zait, seguraski
gero eta gehiago tokatuko zaigu itzultzaileoi zuzentzea. Zein gauza gero eta itzultzaile automatiko hobeak daude, eta orduan jende askok jotzen du hortara. Bueno, nik ere esperientzia hori dut. Zer arlo pribatuan? Bueno, arlo pribatuan eta administrazioan ere, baten pues, nik hemen dena sartu, tak, zuzentzaile automatikoa egin, eta hori, zuzendu, aizu. Karo, orduan, batek erabiltzen baldego itzultzaile automatikoa, eta oso ongi iruditzen zait, baldin eta postedizio lana egiten badu, eta ongi zuzentzen badu. Orduan, jakina, orduan, denok izan behar dugu, orduan, zuzentzaile on. Eta ez, karo, zuzentzaileak, itzultzaile automatikoak egin dit, eta zuk hartu orain, ordu bete, hau konpontzen, haizu, hola ezin gara ibili, ez, noski. Baina iruditzen zait, bai, zuzenketaren prozesua edo zuzentzaile lana denok ikasi behar dugula, ze gero eta gehiago tokatuko zaigu. Eta adibidez, nik esperientzia bat, esan behar dut, orain, Unibertsitate Publikoan horien aterako da, hori izanen da oposizio bat, eta egia esan da, nik proposatu nuen probetako bat zuzenketa lehena izatea. Nik uste lehenbiziko, iruditzen zait egokia dela, bai? Proba bat izanen da teorikoa, beste bat praktikoa, itzulpen lana, baina beste bat zuzenketa lana. Ez hemen duzu testu bat, hobetu, ze gero eta gehiagotan tokatuko zaigu, hori. Eta lantokietan ere, batzuk zintzo eta beste batzuk ez zintzo, ja, erabiltzen dute zuzentzaile, itzultzaile automatikoa, eta laguntza ona izan daiteke, baldin eta ikasten badugu erabiltzen, eta baldin eta testuari zuzenketa on bat egiten bazaio. Baina bestela, edozein gauza agertu daiteke. Gainera, itxura onarekin, ze itzultzaile automatikoek arrisku hori dute. Itzultzaile automatikoak esaldiak egiten dizkizu. Igual ez du esan behar duena, baina esaldia ginen du eta gainera nahiko txukun, baina igual falta dira datuak, o beste gauza bat esan du, batzutan oso gauza honak egiten ditu, eta errazten du, eta estutasunetan ikustu dut, bueno, niek ere erabilizan dut, lagundu dit, baina gero, noski, zuzenketa ona eginez. Eta orduan, nik uste, bueno, hori egin behar dela. Bai, eta gero hori zuzenketarena nik uste dut importantea dela, zorionez, igual gero eta euskaldun gehiago daude edo idazten badakitenak, eta igual gure lana jazabakarrik izanen itzulpen lanak zuzentzen, bizik eta euskaldunek sortutako testuak, ez? Eta orduan, alde horretatik nik uste garrantzitsua dela. Hobekuntza lan hori. Bai. Lanean, desberdintasunak nabetze dituzue itzulpenak zuzentzen dituzuenean edo jatorrizko testuak? Bai. Itzulpena normalean testu honak dira, itzultzaile nahiko ona daude, eta bertzea denetik. Badide, ongi idazten duten personal, baino... Bai, nik ere, esperientzia hori izan du, egia esan da, itzulpen lanak, lantokikoak nahiko onak izaten dira, normalean, nahiko onak, salbuespenak ere badira, baina nahiko onak izaten dira. Eta gero, bai, eta denok dugu eskubidea gainera gauza gaizki egiteko, esan edute... Nik uste, gero esan dut gauza bat, horri buruz. Eta zuzenket itzulpenen, itzulpen literarioen zerean oso sorte handia, oso testu honak ailegatzen dira, eta orduan beti, esan dezadan, garbi hemen, orain dela gutxi zuzendu dut Aitorrena. Hemendik hilabete batera argitaratuko dena. Gozada bat da, saiatzen zara betzen, baina oso testu hona zen, oso zoragarri euskaratua. Eta orduan, horiek, zoragarriak dira. Irakurtzen ari zara, baduzu, eske hori... Bai, eta gainera... Novela bat, edo irakurtzen ari zara... Eta giro honean, eta zakizter, eta komentatu, eta testu hona da, eta orduan, ja testua berez hona denean, zuzenketa lana, bai dela hobekuntza lana. Proposamen batzuk egin, hobeki egiteko haitik ere. Eta kitxo. Eta bestelakoetan ere nik suertea izan dut, oso testu honak ailegatu zaizkit, normalean, zuzentzeko, euskaraz sortutakoak eta jende honarenak batzutan, eta, zoragarria da, baina somatzen da, bai, nik uste, eta hortan esan nahi nuen gauza bat, hori bai, karo, apaltasun pixka bat behar dugut denok, nik uste. Zuzentzaileok ez zingara jarri, nik esaten du beti, iparrak ez diezagula galarazi ego. Egoak ez diezagula galarazi iparra. Esan nahi dut, haizu, batzuk egiten dugu zuzenketa lana, suerte hori izan dugulako, edo landu dugulako, baina
normala da, egoera diglosiko hontan, normala da jendeak daukan euskara maila izatea, normala da akatsak egitea. Jende gehienarentzat hemen euskara bigarren hizkuntza da, ez lehenbizikoa, jende askorentzat. Igual ez hemen, baina jende askorentzat. Orduan logikoa da, eta orduan egin behar da lagundu eta ez zea bagina bezala hau gaizki dago eta hau gaizki dago, lagundu behar da, eta jakina, eta orduan, lagundu behar da, eta jakina nik uste denok dugula eskubidea gauzak ez jakiteko, akatsak egiteko, egia da duintasuna eskatu behar zaiola euskal produkzioari. Eta orduan, eta referentzia direnei gehiago eskatu behar zaiela. Irakaskuntzan daudenei, eta komunikabideetan daudenei, unibertsitateko irakaslei, eta eskatu behar zaile gehiago, eta berdin lagundu behar zaile. Denek ez dute guk dugun suerte. Guretzat, euskara eguneroko lana da, eta egunero ari gara gogoetan eta konsultatzen eta begiratzen eta galdetzen, orduan, logikoa da azkenean segurago sentitzea, eta jende guztiak ez du suerte hori. Adolescentekin lanean ari diren irakasleek ezin dute eguna pasatu konsultatzen esan dut euskaltzen diak, bakizera, orduan logikoa da dudak izatea eta hanka sartzea, orduan, mesedez, ez dezagun pensatu laustea garela eta hola da, ez, lagundu dezagun eta nik uste hori, baldin badu. diglosiarena gai importantea dela eta bereziki markatzen gaituela, ez, euskararen munduan gabiltzanok. Behar da bertzizkuntza batzutan ez dute ezagutzen, gaztelaniaz ibili naiz zuzentzen, baina ez dut uste hori da, egoera bera denik. Eta orduan hor, ikusten da, gaztelaniaren indarra. Eta hor, nola, eta ez bigarren hizkuntza duten batzuk, etxetik euskaldunak, ikasketa guztiak euskaraz egina, eta alare, ze indarra eta bai hor, hortaz berexia da euskal zuzentzaileon lana, hor badugu, bada bertzizkuntzetan ere, bada katalan, edo gallegoz ez dakite, euren realitatea zein den, baina gure kasuan hau nitz markatzen du, diglosiak hau nitz. Ez dakiten boraz zemuz goazen, igual, norbaitek galderaren batin neko balu edo gairen bat atera edo esandako zerbait komentatu, igual, eta bestela, esan duzu baituzula pilat pasadizo eta... Hombre, eske, bakizu zer gertatzen den. Karo, esaten ari da zarra naizela. Bai, karo, urteak bete ala, gero eta gauza gehiago gertatu zaizkizu bizitzan, logikoa. Hombre, bai, niri denetik gertatu zait, eta oso gauza divertigarriak ere bai. Eta batzutan esatu zu, horritzen naiz, Erlea argitaratzen zenean, bakizu Euskaltzaindiaren literatura aldizkaria, atxagak eskatu zidan zuzenketa lana egitea, ezta? Egiten nuen, eta jende denak idazleak eta zeak, eta, karo, nik egiten dituen, pantasun pizka batekin, baina egin behar nuen egiten nuen, eta izu, nik uste dut hau dela, jakintzazu hau dela, gero bakoitzak erabakitzen zuen, onartu ez onartu. Batzuk esaten ziaten, zuk zuzenean aldatu eta kito, edo beste batzuei, eman eta haiek erabakitzen zuten. Klar, egia da, grazia egin zian, behin euskaltzain batek, ez, nola esan nion, haizu, berak idazten zuen, pixkat, ez? Pixkat hola idatzia, ez? Ezen, haizu, okertu da, haizu, berak badu eskubidea gaizki idazteko, ez, pixkat, ez, baina eske, eskoltzen diak esan du pixka bat idatzi behar dila, bitzetan. Ez, baina niri horrela gustatzen zaio. Claro, esaten nenik, hemen zuzentzailok ari bagara, esaten, eta euskaltzain batek, euskaltzaindiaren literatura aldizkarian, esaten badu, ez niri gustatzen zaio pixkat idaztea, bale, tira horrea, nahi duzun bezala, baina, orduan, niretzat, gizateriaren psikologia ulertzeko laguntza eman dit. Ze ikusten da, nola dagoen jendea, jende,
apala, ez dakiz zer. Hori bai, esan dut lehenago, zenbat eta hobea, orduan eta apalagoa, hori bai niri oso garbi dut, Baina, bueno, pues denetik ikusten duzu, edo... Eta... Ez dakit, bai, gauza asko gertatu zaizkit, baina, bueno... Ez dut izenik esan behar, karo. Horretara etorri dira. Bai. Baina, bueno... Nik egiaran ez dute horrelako... Bueno, horren dizudan bezala, normalean pantalla batekin aritu naiz, eta bai, kasoren bat, baino... oso bakanak. Normalean, dena nortzen dute, o nartarazten dute, o ez dakit, eta ben. Bai, bedera da, zuzenketa lan batean, bai, oso polita izan zen, adibidez, hau bai, kontatu dezake dela, bai, horitzen naiz, soinu jolaren, semearen zuzenketa tokatu izan, hori etzen itzulpena, Otxagak zea sortua, berak sortua, euskaraz noski. Eta arduan, zuzentzen du, eta gero elkartzen ginen etxean, baina, eta oso jarrena zoragarria zuen, eta den onartzen zuen, bai, eta orduan azkenean elkartzen ginen, Atxaga, Asun Garikano, bere Andrea, eta nik uste zuzentzaile zoragarria dela, eta hiruak eta arduan, askotan oso polita zen, eta haizu, pues, nik uste igual hobe dela aldatzea, eta arduan, bueno, pues, nahi duzen bezala botazioa ginen dugu. Bat, orduan, generalean, ja, pues, bueno, irabazten genuen beti botazioa. Orduan izan, vale, pues, aurrera, vale, pues, bueno, vale, bai, bueno, nik ala esatu, bueno, baina, aurrera. Eta, bueno, pues, bai, eta esperientza horiek oso polita izan da. Eta sarrirena tokatu zaidanean, esperientza zoragarriak, batzuk ze onak diren eta gainera ze prest dauden onartzeko, haizu. Esaten dute hobe dela, hola, bale, bai, oso ongi. Bai, berbada hori ez, erran dugun bezala, kanpotik ikusten dugunez, igual hori gure umetxoa ezenez, hori ikusten da, orduan hartzen dira igual horrela hobea dela, ez? Laguntzen diegu igual distantzia hori hartzen, ez dutena sortzen ari direnean. Eta kontu, gauzatzuk nahiko evidenteak dira, ez? Hobea dela testo hobeek ego funtzionatzen duela, eta bai, horretaz, bueno, normala da, ez? Onartzen ikuste hori da, espaldin bada errantzu, egoak iparra digula. Bai. Talde horretatik uste zuzue zuzentzaileen iritziona dagoela, oroar, edo... Zut ideiarik. Piskat gutxi estendu dituztela agian, edo... Claro, nik uste oso esperientzia oso diferenteak izan direla, zurea oso prekarioa eta zea, eta nerea izan da askotan lagun artekoa, eta ez dakit orduan, nik generalean beti eskerrona, besterik ez dut jaso, bai, eskerrik jaso batira, bai. Hori bai, igual, kompetentzia nola esaten da, deia desleiala eginez, lagun artekoa, bueno, olarrak beti esaten zuen, karo, eske, nik atera ditut liburu asko, lagun esklaboak izan ditu dalako, eta itzultzaile esklaboak, ez? Eta gidazu itzulpen hau, eta balde, eta zuzenketa ere bai, baina bestela gauz asko lirateke aterako, itzulpen gintzaren munduan behintzat. Bestela lirateke aterako. Baina nik beti esperientzia ona izan da, eta beti oso lagun artekoa, eta zuzenduko diozu hau, eta beti ongi, ez? Bai, nik uste igual, zerbait ere baldin badugu kejatzeko edo, bai, hori da, ikusgaitasun falta hori, ez? Eta hori igual guta zerbaitzen, baina igual ez da beharrik ere. Bueno, baina ez dakit... Ez nik ez dut beharrik sentitzen, baina, bai, eta egia da, argitaltza honitzek, gure itzen ere, jartzen dutela dibez nik, ikasmateretan aritu nahi zenean, igual gero tokatu zaiz semearekin liburu erostera joan, eta oi, ama, zure izena, zuzendu, igual orain dela 10 urte, zuzendutako udako kuaderno bat. Eta gara, dira, horietako batzuk bai, bueno, itortzen eta inork ez du irakurriko horrez eskolako liburu batean nork zuzendu duen. Baina, bai, igual, ez zaigu ikusten. Ez dut erraten beharra sentitzen dut, baina, igual, batzutan, errandu danean, zertan lan egiten dudan, normalean erraten nuen, itzultzaile. Azten bali bezazun, hori zer da, baina zer egiten duzu, hori, ez, lanbide pixkat ez ezaguna. Izaten alda, zentzu horretan nahi. Bueno, badira argitaletxe batzuk orain jarri nahi izaten dutenak,
Ez, zuzenketa ez dakit zeinena. Ez dakit, bueno, nik uste itzultzaileok nahi izaten dugu itzalean egon, ez? Bueno, baina nik uste ona dela nabarmentzea, itzulpen lana, sormen lana ere bada, eta, aintzat hartu beharra dago, hori, baina zuzenketarena, are Bai. eskutuago gelditzen da, eta hori logikoa da, igual, ez dakite. Igual Baina batzuk nahi dute, adibidez, Pamielak badakit batzutan jarri nahi izaten duela, haizu, zuzenketa, edizio lana, ez dakit. Igual orain ez, honetan pixko eta ari gara erduguna jartzen literatura itzulpenetan, baina uste denok argi dugula volumena handiena ez dagoela, hori da, gauza politena, saltzena, baina itzultzen haitzen denak egunero zer itzultzen dute, bertzedo zen gauza, eta hori inork ez daki nork itzuli duen. Kanpoan zoazela ikusten dituzen, bazakit, Carrefourera sartzen bazara, hor bada, ez, ustuta direla bi hizkuntzetan jartzen, nork itzuli du hori, nork zuzendu du hori. Eta hola mila gauza, orduan gehienetan, bai bata, bai bertzia, hor eskutuan duzen, baina, ez edo zen gauza, zara nik ez dakit nork egin duen hau, edo nork egin duen edalontzi hau, edo ez dakit. Hor, zuk diozun bezala, behar bada ja literatura salto egiten dugunean, hor sormelan handiagoa dago, eta bertze historia, eta hor bai ongi ikusten dut, baina bertze zeratan bezala, bertze dozein langile bezala gara, gure lan egiten dugu, ordaintzen digute, eta zure aitorpena hori da, zure satisfazioa, ze ongi gelitu duen, ze txukun, ongi ulertzen da. Eta bintzat badugu nazioarteko egun bat. Bai, badugu. Bueno, ez dakit norbaitek zerbait galdetu nahiko lukeen, bestela, ez dakit? Besterik, Fernando? Ez dakit. Aizu, eskerrik asko natorri zadereten hoi, etxetik ikusten nahi zadereten hoi ere, eta iziren izenean eskerrik asko zuei ere ona etorri